zabaldu ahoa iruntzi dana, berba gaiztorik esan ez dagizun, zarratuko dizut bizia, zarratuko dizut bizia. Zein gozoa den pozoina, erreinua oraleku duenarentzat. Zein gozoa den pozoina.
Eskerrik asko gerturatu zareten guztioi. Gaur, Andramariko jaien osteko egun honetan, Plentzia eta Gorrizko gazteok mezu batez altxatu gara. Ermitatxe gaztetzea desalojatzen ari dira. Indar represiboak 9:30 sartu dira gure etxea izan den topaleku horretan. Antolindeun enparantzan dagoen gune parte hartzailean, alegia. Egun hau, ordutik, ez da egun ona izango. Eraso zuzena jaso dugu, denok, baina ez gara kikilduko. Gaur ere, herriaren elkartasuna jasotzen ari gara. Mila esker izandako jarreragatik. Esfortzu gehiago eskatuko dizuego baina. Asko izan dira aurrera eramandako ekimenak, proiektuak, tailerrak. Inauteriak, gaztegunak, dantza bitxikeri txalaparta eta barreko tailerrak, bideoforumak, umentzako jolasak, afariak. Labur bilduz, herri honetako gazteriak herri honen agenda bete du aisialdi alternatiboaz eta filosofia parte hartzaileaz. Jarrerak eskertu ditugu, eskaerak bota ditugu, baina salatu ere egin behar dugu. Berriro ere, udaletxeak utxe egin digu. Garai zaudet, egoeran zeresanik baituzue, zure erantzukizuna ere bada. Ez alduzue sustatu gazteentzako topalekua edo nagusientzako etxea? Alderdi politikoen adierazpen zain gaude. Naiz eta hainbestetan faiatu, izandako ibilbidea zuzenduko duzuelakoan gaude. Zuen euskeria eta pasibitateagatik berriro ere kale gorrian gaude. Baina, proiektuarekin ez dute bukatuko. Horregatik, gure agendarekin jarraituko dugu. Gaurtik aurrera eta ostegunera arte, astilleroan egongo gara kanpaldian. Bertan egingo ditugu astearteko afari gozoak eta asteazkenean bideoemanaldia egingo dugu han ere bai. Azkenik, gure elkartasuna arrisku berean dauden Euskal Herriko referentzia diren gaztetxeei. Kukutxa eta Itxubaltzeta aurrera, Ermitatxe aurrera, gora Plentzia eta Gorrizko gazteria. Gaur, Ermitatxe gaztetxearen desalojoaren berriarekin esnatu gara. Naiz eta oso denbora gutxi izan, arratsalderako manifestaldi baten deialdia luzatu dute herritarrentzat, nahi duenak Ermitatxe gaztetxearen itzieraren desadostasuna adierazteko. Bukatuko dizut bizia, haserretu zaitez egin gedar, irriztu zuen iotza. Haserretu zaitez egin gedar, irriztu zu eriotza. Zabaldu haua iruntzi dana, zabaldu haua iruntzi dana, zabaldu haua iruntzi dana.